Udarako txertu gaiteko mentua bildu leikela egun berian, egun balenago, pare bat egun lehenago. Nola mantendu? Ontzi baten urpiskatekin, pare bat zentimetro iru. Ondoa guztita baldin badauke, bi egun egoteko ez dauka arazoi bate. Udaberriko txertutan, arazoa beste bada. Mentu egon behar du geldik, eta txertakak aurreatut egon behar du, pixkat. Izerdi puntu egon behar du. Orduan, komeni izaten da, askotan, mentue aurreti biltzea. Zertik, alderantziz izango balitz, mentue moituta eta txertagaie moitu gabe, mentuek seitun beharko luke izardi eta txertagaiek ematez baldin badio, ze pasatzen da? Lehortu, ez dagoela, janarik ez baldin badu, mentue frakasatu ingo lukela. Orduan, gordetzeko sistema baino gehiago daude. Bat, zorta jarri, hemen dozen erdi bat daude, baino 10 dozena bat, bakoitzak ikusiko du. Moztuta jarri, aprobetxatuko duen muturrek endu eta ondoare bai. Trapo guzti baten edo papel guzti baten bildu, gero garbi mantendu ditzan, eta lurrazpin. Lurrazpin jartzen baditugu behar du izan toki ospela, eta gero 25-30 zentimetro bera jarri. Zergatik hau? Otsailen lehendabiziko egoaizek eta askotan izaten die, eta landaria kontuatzen da epeltasun horrekin bizitzen hasi lehikela eta begik moitzen igualazten die. Orduan, horregatik toki osperen, toki freskon eta lurrazpin beran. Baina, putzuik sortuko estan tokin, zeatik putzuk sortzen baldin batie, mentu usteltu egiten da. Hori baino erresagoa, berdin. Trapo guzti baten edo periodiko guzti baten bildu, papel guzti baten, plastiko zorro baten sartu, basura plastikoa edo zakue behar du, ondo itxi eta kamaran. Zergatik trapo guzti baten edo papel guzti baten humedadea eman dezaion. Zergatik dena itxi, kamarak badakizu zaiten duten, lehortu egiten du ez, kamarak. Orduan, kamarak mentue lehortu ez dezan, ez du arnasik hartu behar. Orduan, ondo itxi plastikoa eta kamaran. Kongeladorean sekula ez, kamaran. Orduan, garanti gehiago daukagu kamara nola hotza konstante izaten duen, garanti gehiago daukagu lurpen eukita baino. Hori zenbait etxetan arazoa izaten da, baina, bueno, hori da sistema. Orduan, noiz txertatu? Bueno, txertu dauzkagu landare gazten eitekoak, pixka lorixoa eta landare lorin eitekoak. Orduan, landaria mea baldin badago hau, txertuiko bena da, inglesa deitzen dioguna. Ze behar dugu hortarako? Bueno, intzagun kontu hau dala landaria, eta mentue behar duken duke neuri berdinekoa. Horregatik, beti egiten da landare gaztean, inglesa. Eiteko modue? Landariei atatzen dugu txaflana, zenbat eta zuzenago beto, eta gero egiten diguna da ebakitxo bat. Bilatzen dugu mentue bere lodira antzekoa, hau adibidez. Txaflana berdin, ebakie, eta gero egiten duguna da eskondu. Hau da txertu inglesa. Honek ze abantaila ditu? Txertagaiek eta mentuek kontakto posibilitatea handi dauzkela. Ila buelta guzin. Gero bestetik, nola neurri berdinako dien,
eridak asko errezago izten die eta landaria bat egin da bezala gehatzen da. Orduan, txertua egin dugu, deskuiduan, diferentzi pixka bat balego lodieran, alde baten maintzat ondo jarri. Alde baten ondo jarri. Hemen ikusten duzute pixkat diferentzia dagoela, mentu horixeo badala. Baina alde baten maintzat, hori pitzatutako txertutan egiten dena bezala, alderdi baten. Ondorenean, lotu. Lotu behar da, estu. Zergatik estu, presio egin dezan, atalak batabesteekin kontakton ondo jarri ditzan, eta gero, dena tapatu behar da, haizeik eta urik sartu ez detzaion. Ondorenean zer? Ondorenean eman beharko genioke mastik edo pasta pixka bat, bukatzeko. Bueno, badaukat hemen beste bat. Ondorenean, mentue lehortu ez dezan, emango genioke pasta pixka bat, eta hau bukatuta dago, ez dauka besteik. Orduan, honen segimentua. Lehen esan dugun bezala, txertagai astemazaiu lehenago pujak ematen, pujak zaindu. Karakolak eta bareak eta belarra berdin. Eta plastikoa noiz kendu? Plastikoa kentzen zaio, hemen kontu pixkat eduki behar dugu. Hau, jarri berrin, kailua oindoin bitarte ez dago kentzek, bestela haizeakin edo beste zerbaitekin moitu eta buskatu lezake. Orduan, ekainean, sagarren baintzat, ekainean bukaera alde arte, egon dezake plastikoak. Pixka bat, ez dago fetxa jakinik, landariak 20 zentimetroko puja bota dunean, orduan kailua nahiko ondo egin da, orduan kendu genezake. Baina kontu dugi behar da, eta gainen egon behar da, zeratik landariak gaztea da, eta asko irabazten baldin badugu, korapilo egin digun toki hontan, estrangulatu lezake, landaria. Orduan, ikusten baldin badugu, ia plastikoa hasi dela landaria estutzen, buelta guzin, orduan bai erabat kendu behar dugula. Hau gertatzen da, batez ere gerezi eta merokotoietan urte berian asko irabazten duten landaretan, guk korapilo egin digun hortan, estutzen hasten da. Orduan, estutzen hasten da momentun, haizetoki baldin bada eta bildurra daukaguela puskatuko dela, estakatxo bat okainabera bat jarri eta landare eratu. Hori da honen misterioa, landare gaztean egiteko.